A ber, etera araua definitu beharko bagenduan, nik uste dut beti dagoela aukera tentaldia oso definizio teoriko akademiko bat egiteko, ez? Ez dakite, arau sistema bat zeinetan ez dakit zer, edo botere harreman batzuk zeinetan, bla bla bla. Uste dut, interesgarria dela hortik begiratzea, baina aldi berian beba igual, gerturago ekarrita, nik askotan esaten dut, etero araua igual ikusi ezin daiteken zerbait dela, baina usaindu daiteken zerbait. Ez dakit, barrura begira jarri ezkero usaindu dezakezun zerbait dela etero araua, ez? Azkenean, gure egunerokoan eta gure egiteko moduetan erabat txertatzen den zerbait dela, eta askotan ikustezina bilakatzen dela, ez? Baina halako usain bat badaukana, ez? Eta gogoratzen dut behin lagun batek esaten ziala beretzako etero arauaren usain horrek gogorazten ziola, badibidez, zelako txikitatik hasten zaizkigun galdetzen gure familian edo gure gurasoen lagune galdetzen diguten zehazkar aber bikoterik daukagun, aber neskarik daukagun, aber ez dakit zer, ez? Eta horrelako galdera txikiekin eta horrelako kontu txikiekin ikusten juten garela sortzen etero arauaren ideia bat, hain zuzen ere hori ikustezina dena, baina gerora usaintxo bat edo lagatzen duena, ez dakit. Uste dut arazo handioa daukagula heteroseksualitatea ulertzen baldin badugu bakarrik bi pertsonek oro har sexu harremanak izaterako duten predisposizio bat bezala. Edo pertsonek daukagun desiraren norabide bezala. Uste dut heteroseksualitatea oso interesgarria dela ikertzeko, ikertzeko gauza bat litzakela. Kuriosoa da zenbat ikerketa egiten diren eta zenbat hausnarketa egiten diren homoseksualitatearen inguruan eta heteroseksualitatearen inguruan inork ez du hitz egiten. Eta kuriosoa da, heteroseksualitateak kriston arazoak ekartzen dizkigu, failatu egiten du gehienetan, inoiz ez ditu bere espektatibak betetzen, eta zentzu horretan interesgarria litzake ez dakit, biologoren batek esplikatu alba digu heteroseksualitatearena, edo antropologoren batek, edo psikologoren batek, nire gustatuko litzaiak. Uste dut ez dela bakarrik hori harremantzeko, momentu zehatz batean harremantzeko mota bat, edo norbera norekin oheratzen den hori ez dela heteroseksualitatea. Uste dut gauza askoz konplexuagoa dela, arau multzo oso zabala dela, zentzu horretan uste dut izan daitekela inolako arazo gabe neskekin oheratzen den mutil bat eta heteroseksuala izanez, esan nahi dut, behintzat ez osoki heteroseksuala, ez? Gehiago daukala zer ikusia, harremanak izateko moduarekin eta baita ere mundua ulertzeko ikuskera oso batekin, ez? Normalitatea niretzako gauza apasionantea da zentzu ugaritan. Askotan bizi dial izan dugu normalitatea, edo askotan pentsatu izan dugu normalitateaz, bereziki nolabait, seksualitatez normatiboak dauzkagun pertsonok pentsatu izan dugu oso ikuspegi ambivalentean, ez? Oso bi aldeko definizioa daukan niretzako, ez? Alde batetik bada norberaren gan pisu handia daukan realitate bat, ez? Arau oso zehatzak dituenak eta ondorioz sari eta zigor oso zehatzak dituenak, esan nahi dut normalitate barruan bizitzeak sari zehatzak dituela eta normalitate barrutik ateratzeak momenturen batzutan zigorrak ere bastante zehatzak dituela, baino esango nuke aldi berean ezin dugula erabat alboratu normalitatearen ideia eta zentzu horretan askotan LGTB mugimendutik askotan saiatu izan garela normaltasunaren haustura horretan asko sakontzen, asko aldarrikatzen normaltasuna haustea edo normaltasuna albora haustea,
Eta errealitatea da, denok einbatean desio bezala edo nik uste dut edo askok desio bezala uneren batean edo beste batean bizi dugula normaltasunaren desio hori. Eta orduan zentzu horretan, normalitatea austea ezinbestekoa da, baina aldi berean onartu behar ditugu ere normalitate hori austeagatik sortzen zaizkigun minak eta zailtasunak, ez? Eta asko gustatu zitzaidan duela gutxi irakurri nuen hori Jack Halberstamek egin duen liburu bat, ez? The Queer Art of Failure, dala el arte queer del fracaso, ez? Gure nolabait esaten duena ba pertsona queer pertsonen bizitzan edo gay eta lesbianen bizitzetan frakasoak ideia horrek pisu handia daukala, ez? Azken finean pasatzen duzulako bizitzaren zati handi bat normaltasunaren esparru horretatik komila artean kaleratua eta sartzeko alegin bat egiten duzun momentu horretan askotan konturatzen zara ze punturaino oso trampatsua den ingurune hori sartzen zara normaltasunean, baina orduan bat batean ateratzen zara, ez? Edo ateratzen zaituzte errealitate kolpe batekin, ez? Ba, zaude oso pozik azkenean ume bat adoptatu duzulako, eta orduan familia normal bat ematen duzu, baina orduan ikastolan arazoak izango dituzu ez dakit zergaitik, edo jendeak ez dugun hartuko edo bestea, edo mila historia daudela hor, ez? Eta zentzu horretan nire ustez hori da, importantea normaltasunarekin da oso importantea dugula normaltasuna austea, komila artean, edo zalantzan jartzea, baina aldi berean onartu behar dugu beti egongo dela normaltasun bat edo beste, eta zentzu horretan importantea dela ere bai normaltasunean egoteagatik edo ez egoteagatik dauzkagun min horiek ere konpartitzea eta horretan ere pentsatzea, ez? Hezkuntzak eta eskolak bai nik uste dut ematen dituztela baliabideak norbere identitateak eraikitzeko dudarik gabe. Ez dutena ematen da askatasun handirik, baina baliabideak ematen dituzte. Esan nahi dut, uste dut hezkuntzaren formalaren eta ez formalaren ideia guztia identitatearen eraikitzea bera dela. Gertatzen dena da, hor daukaguna dela identitatearen zera bat, kontzeptzio bat edo identitatea pentsatzeko modu bat, bueno, ba oso errotua dagoena, ez dakit, agian modernitatearen edo ilustrazioaren balore horietan, ez? Eta zentzu horretan txikitatik ikusten dugu gure burua identitate bat eraikitzen eta ez da kasualitatea askotan hezkuntza munduan erabiltzen diren metafora edo hitz horiek nola eraikitzen dugun, nola tresnak ematen dizkion umeari heldutara heltzeko eta bar, eta orduan ulertzen da lineala den prozesu bat bezala, aurreraka dijoan prozesu bat bezala, eta orduan zentzu horretan ez dago inoiz atzera egiterik ezertan. Eta, bueno, seksualitatea, genero identitatea, kontu guzti hauek oso garbiak dira zentzu horretan, oso argi eta garbi esplikatzen zaigu txikitatik gure identitatea zein den, kanpotik ematen zaigu eta are gehiago uneren batean eskaintzen baldin bazaigu edo irudikatzen baldin badugu identitate horien deskubritze edo eraldatze bat beti ere izango da atzera bueltarik ez daukan prozesu bat bezala. Eta orduan zentzu horretan azken aldian adibidez hezkuntzan egiten diren ekimen guztiak aniztasun sexuala edo genero aniztasunaren inguruan lanketak egiteko askotan oso positiboa dira, oso beharrezkoa dira, baina aldi berean ere ematen dute ideia hau atzera pausorik ez egotearen ideia hori eta identitatearen ez dakit, kontzeptzio bat oso itxia, ez? Eta orduan pentsatzen dugu igual helburua dela 14 urterekin gazteek eskoletan armariotik atera behar dutela. Eta zentzu horretan ematen diegu edo sortzen dugu identitate eskaintza bat neurri horretara, baina ez dugu sortzen askatasun bat identitate horiek berrikusteko eta pentsatzeko. Agian kontua ez da 14 urterekin armariotik irtetzea, kontua da 14 urterekin garatu alizatea espazio bat nun zure portaerak onartuak diren, inork pentsatu gabe ze etiketa jarri behar dizun, ze interbentzio programetan sartu behar zaren eta ze kontu guzti horiek, ez?
Uste dut oso zaila dela linealtasun hori austea zintzoak izan da. Esan nahi dute diskurtso mailan oso diskurtso potenteak egin alditugu gure ez dakit, izaera multiplearen inguruan, gure bla bla bla, nahi dugun guztia egin dezakegu, ez? Baina egia da, gerora realitatean eta gure bizipenetan, norberak identitate bat eraikitzen duenean, oso zaila duela identitate horri atzera egitea, ez? Zentzu horretan, uste dut, adibidez, pertsona gay eta lesbianon identitatea oso markatua dagoela, lehen aipatzen duen adin tarte horretan egin behar izaten duzun eraikuntza, identitate eraikuntza batekin. Identitate eraikuntza hori ez da horren beste aukera libre bat edo askok esaten duten bezala deskubrimiento bat, ez da deskubrimiento bat, norberak ez du deskubritzen bere sexualitatea hau den edo hau ez den, norberak deskubritzen duena da onartu gabe dauden konportamentu edo portaera edo gogo batzuk dauzkala. Ez duzu 10 urterekin, 11 urterekin pentsatzen ni izango ote naiz hau edo bestea, pentsatzen duzuna da, bueno, nik dauzkadan gogoetako batzuk ez daude onartuak eta zentzu horretan gay eta lesbiana identitateak izaten dira guretzako helduleku bat. Azkenean, heltzen diogulako identitate komila artean kolektibo bati. Ematen dizun aukera pentsatzeko, ba, bueno, pues, ez zarela zu bakarrik arau baten kanpo bizi dena, edo ez zarela zu bakarrik beldurra pasatzen duena egoera batzuen aurrean, eta bar. Horrek sortzen du eraikuntza bat, gerora oso zaila dena kuestionatzen. Eta kuriosoa da, baino azkenean gerta daiteke helduleku bezala planteatzen dugun identitate hori eta indarra ematen digun identitate hori momentu batzutan bilakatu alzaigu kartzela bat ere bai, edo bueno, bilakatu alzaigu oso eraikuntza potentea eta mugi ezina, ez? Nik esango nuke ni ontxe momentuan hor nagoela. Saiatzen naiz nire identitatea maila horretan, ez? Sexu aukeraren mailan eta bar. Alik eta irekien planteatzen, saiatzen naiz nire buruarekin eztabaidatzen, baina aldi berean onartzen dut egin ditudan eraikuntza batzuk edo hori, helduleku bezala hartu ditudan identitate batzuk oso gogorrak direla nire baitan eta segurazki zerikusia daukala oraindik ere egoera horiek bizi izatearekin, oraindik ere ez bizitzearekin ingurune seguru batean, oraindik ere beldur asko ukitzearekin, esperientzia konpartitu bat eraikitzerako orduan ez dakit relato edo narratiba bat falta izatearekin ere bai, orduan zentzu horretan niri gustatuko litzaidake askoz multipleagoa izatea, oso zoriontzua esango nintzake multipletasunean, baina nire materialitateak, nire realitateak zaildu egiten dit ere bai erabateko askatasun horretan jarduteak. Oroitzapenak nik gogoratzen dut beti txikitako oroitzapen bat, txikia esaten dudanean, ez dakit oso ondo zenolako txikia, baina bai oso txikia, bai ze gogoratzen dut nungo ikastolan izan zen, eta armuan bat zeuden bi ikastola bat lehenengo urteak egiten zenituen, eta gero nagusien ikastolara joaten zinen, eta gogoratzen dut txikien ikastolan gertatu zitea dela, orduan uste dut, bai ez dakit, 11 urte baino lehenago zela seguraski. Badauzkat oroitzapen pilo bat oso konkretuak gertaeren inguruan, baina hau oso indartsua iruditzen zait, oso potentea iruditzen zait, ez delako gertaera baten inguruko oroitzapen bat, eta pentsamendu baten inguruko oroitzapen bat. Gogoratzen dut hori leku konkretu batean nengoela, ez? Patioan nengoela, ikastolako patioan, eta gogoratzen dut gainera amak egun horretan jarri zidala alkondara kuadrodun bat berdea eta urdina, poltsiko txiki batzukan hemen eta gustatzen zitzaidan gauza gordetzea poltsiko horretan, oso garbi daukat oroitzapena. Eta gogoratzen dut momentu horretan pentsatu nuela nire desiraren inguruan, ez? Igartzen nuen, ba nuela desira bat nire beste ikaskilekiko edo lagunekiko mutilak zirenak, edo mutil bezala ikusten dituenak behintzat, eta gogoan dut kalkulo soziologiko matematiko baten baitan egin izana hausnarketa hori eta pentsatu nuen nire baitarako nire bizitzak aspektu asko zituela eta agian desira
desira hori bizitzaren aspektuetako bat balitz, posible nuela desira hori isilaraztea, ez? Posible nuela nire bizitzaren beste aspektuak garatzea eta hori ez. Eta orduan lortuko nuela zoriontsua izatea. Goratzen dut oso garbi, pertsepzio garbi bat izan nuela, bat zeduela gauza batzuk nik ezin dituenak erakutsi. Eta orduan momentu batean kalkulo hori egiten dut eta zatu, bueno, baina beste gauza pilo bat dauzkat, erakutsi ditzakedanak, oso azkarra naiz matematiketan eta ondo idazten dut txikitatik eta ez dakit zer eta lagunen laguna naiz eta gauza pilo bat. Eta bueno, orduan seguraski historia hau komi artean izkutatu ahal izango dut bizitza osoan edo bueno, beste alde batera jo hau honekin ez topo ez egiteko, ez? Zentzu horretan oso potentea iruditzen zait lehen esaten duenaren aritik ez dela niretzako etzela larriena, etzen norberak deskubritzea zer gustatzen zitzaion edo zer zitzaion gustatzen, ez da deskubrimiento bat ez dakit ia psikoanalitikoa, ez azkenean gertatzen dena da norbera konturatzen dela dauden gauza batzuk ez direla onartuak eta orduan oso presentea da beldur hori une oro eta horren araberako kalkuloak egiten ikasten dugu, ez? Zentzu horretan asko gustatzen zitzaidan behin John Cameron Mitchellek ez zinema zuzendari batek esaten zenuen eske pertsona homosexualok oso harreman estua daukagu gezurrarekin. Oso errez ohitzen gara gezurra esatera eta zentzu horretan edo gezurra esaten dugu edo ez dugu erabateko egia esaten edo gauza batzuk ezkutatzen ditugu eta ez daukagu harreman berdina egiarekin beste jende bate daukana, ez? Eta uste dut ez garela gu bakarrik, beste talde sozial batzuk ere bai ohitzen direla horrelako tara, ez? Bueno, asko gustatzen zaik galdera esaten duzunean nola egiten garen hau edo bestea presenta izatea egin egiten garela, ez? Nik uste dut oso azkar utzi nuela albo batera izatearen ideia oso zurrunak planteatzen zituzten bueno, teoriak edo planteamentuak, ez? Eta zentzu horretan askotan oso kritikoa naiz edo ez dut oso ondo eramaten armairutik ateratzearen metafora guzti hori lotzen denean deskubrimientoarekin lehen aipatzen duen ideia guzti honekin, ez? Karo, hor nahasten dira gauza ezberdinak, ez? Bizitzaren momentu batean nik uste dut denok bizi ditugula aukerak egin beharra, ez? Eta aukerak egin behar ditugu une oro. Baina badaude momentu batzuk zeinotan onartzen zaigun aukeratzearen posibilitatea bera. Adin batetik aurrera adibidez norberak oso zaila dauka identitate batzuen inguruan edo norbere egoera batzuen inguruan aukerak egitea ez delako onartzen. Ez dela oso arraroa delako, norberak 35 urterekin esatea edo 45 urterekin esatea ba, uste dut nire bizitzako bokazioa ez dela andereñoa izatea, baizik eta surferra izatea. Ez dago hain errez ikusia nola 15 urterekin zalantzak izatea zer egin nahi dugun bizitzan, zer ez dakit zer, bueno. Uste dut momentu zehatz batzutan eta zehazkin erabezaroaren momentu horietan hasten zaizkigula kontatzen historia guzti hauek seksualitatearen inguruan ba hori badagoela momentu bat, ez? Zeinetan diskurso pedagogiko bat sortzen den horren inguruan, ez? Eta zentzu horretan horrelako ez dakit unea ailegatzen zaigu aukeratzeko, unea ailegatzen zaigu zirt edo zart egiteko eta hau edo beste aukeratzeko. Errealitatea da bizitza, osea, jendeak ez duela hori horrela bizi, baina kanpo presioa dago momentu batean definizio bat bilatzeko. Uste dut adibidez, orain dela 80 urteko egoerak aztertuko bagenitu edo pertsonen esperientziak aztertuko bagenitu ikusiko genuken segurazki duela 80 urte jendeak ez zuela bere burua heterosexual edo homosexual bezala definitzen 14 urterekin edo 15 urterekin. Ez zegoen horren beharrik, ez zegoen horretarako aukerarik ere. Orduan segurazki bere sexu bereko pertsonekin harremanak izan dituzten pertsonak orain 80, 80 urte dituztenak ez dute bizipen hori
bere buruak hau edo bestea egitearenak. Daukate, segurazki beste bizipen bat askoz ilunagoa agian aspektu batzutan, eta askoz askeagoa igual beste aspektu batzutan ere bai. Guri tokatu zitzaigun bizitzea egoera bat, zeinetan aukera hori presente zegoen. Aukera hori presente zegoen, naiz eta izan ridikulizatua, naiz eta izan anomalia bezala, gaixotasun bezala, den delakoa bezala, guk ja garai horretarako, ganeramatzan, ez dakizen bat hamarkada, homosexualitatearen inguruko diskurso bat eraikia zegoela. Eta orduan aukera hori mai gainean zegoen. Eta orduan aukera horri eusten diozu momentu batean saiatzeko esplikatzen, berez esplikaziorik ez daukana dela. Bueno, gure jarrerak, gure apetentziak, gure gustoak, gure desirak, historia pilo bat segurazki ez daudenak bi hiru aukeretan definitzerik, baina uste dut ikaspen prozesua dela, heterosexualitatearen kasuan ikaspen prozesu xumea da, komila artean, azkenean denak nolabait bideratzen gaitu horretara, eta heterosexualitatearen baitan pentsatzen dugu gure bizitza eta pentsatzen dugu gure zoriontasuna, ez? Pentsatzen dugu zoriontsuak izango garela, baldin eta, ba ez dakit, betetzen baldin baditugu pertsona batekin epe luzerako egotearen behar hori, betetzen baldin badugu munduan gure hazia lagatzearen ideia hori seme alabak eukita, betetzen baldin badugu leku zehatz batean bizitzen egotearen ideia hori, kontu guzti hori betetzea heterosexualitatearen nolabaiteko eraikuntza horren baitan ikusi ditugu txikitatik, ikasi ditugu familian, ikusi ditugu referentzia kultural guztietan, bueno, leku danetan, ez? Eta zentzu horretan, heterosexualitatearen bibentzia gogorra izan daiteke, jende batentzako, adibidez desire heterosexuala izan bai, baina ezkontzeko asmorik ez daukanaren zako, edo seme alabak izateko gogorik ez daukan emakumearen zako, edo ez dakit. Euskalo, beti oso prestu egon nahi ez duen mutilaren zako edo dena delakoa, ez? Baina homoseksualitatearen kasuan oso zera eraik prozesu zaila bilakatzen da, hain zuzen ere teorikoki homoseksualitatea delako heteroseksualitatea inguratzen duen suzko eraztun hori, ez? Homoseksualitateak seinalatzen du zeintzuk diren, ematen diren pausoak heteroseksuala ez izateko, eta beraz zigortzen diren pausoak zeintzuk diren, ez? Marra gorria margotzen duen praktika hori bezala definitu izan da, ez? Armairutik ateratzea oso... Venga, betiko bezala oso eran bibalentean bizi izan duen. Uste dut armairutik ateratzeak badukala punto bat oso polita eta empoderatzailea, ez? Bueno, azkenean, historikoki eman den eraldaketa bat da, ez? Badela esatea, ez daukagula arazo bat gure seksualitatearekin, daukagula arazo potolo bat seksualitate mota batzuk bizitzeko eta praktikatzeko jasotzen ditugun zigorrekin, beste leku batera bideratzen gaituzten arauekin, eta bar, orduan zentzu horretan arazoa ez daukagula guk. Horrela ulertuz gero, armairutik ateratzea niretzako oso esperientzia potentea izan zen, bere garaian, nahiko, bueno, ez dakit, beste jende batek ze adinetan egiten dituen gauza hauek, nik 14 bat urterekin hitz egin nuen gurasoekin horren inguruan, gurasoekin esatea beti tontokeri bada, amarekin hitz egin duen, lagunekin, arrebarekin, eta bar, eta zentzu horretan, empoderamiento ariketa potente bat izan zen, lortzea ingurune bat, segurtasun ingurune bilakatzen dena, niretzako oso importantea izan zen inguru hori emakumez beteta egotea, eta gainera nahi eta inkietude feministak zituzten emakume asko eukin dituen inguruan, eta orduan zentzu horretan niretzako izan zen beti apoio gune oso potente bat, ez? Lagun kuadrilla horren inguruan eztabaidatzen genuelako asko emakume izateaz, beraiek eztabaidatzen zutelako asko beraiek ere emakume izateagatik jasotzen zituzten arau, zigor eta historia guztioen inguruan, eta zentzu horretan prozesu oso paralelo eta polit bat egin genuen lagun kuadrillarekin maila hortan, ez?
Nik uste dut izan zela prozesu interesgarri bat, eta zentzu horretan ba, lehen esaten nuena, ez? Ba, ez diot uko egiten prozesu horri, bai ematen dit pena norberak defensiboki hain gaztea denean identitate bat horren zurruna eta horren indartsua eraikitzeko beharra, behar horrek, ez? Gustatuko litzaidake 14 urteko gazteek neskatota mutikoek edo bietan identifikatzea erabakitzen ez dutenek egin behar ez izatea prozesu hori armairutik ateratzearena, identitate sendo bat bilatzearena, defentsarako babesleku bat, gotorleku bat bilatu behar izatearena identitatean, ez? Tristea da, gaur egun uste dudala oraindik horrela dela, eta zentzu horretan ondo ikusten dut ere bai identitate horiek helduleku bezala beharrezkoak direla bai guretzako oraindik eta bai ba, bidean datozen jende berrientzako, ez? Uste dut eske eutxi altzaiola desirari hainbeste lekutatik, hitz egin aldut desiraz maila pertsonalean eta zentzurretan bueno, tarteka postasun handia eta tarteka beldurrak ematen dizkian zerbait da, desira, ez? Ez da beti positiboan bizitzen, edo nik behintzat ez dut beti positiboan bizi desira, hain zuzen ere oso lotuta dagoelako identitatearekin, eta orduan desirak labankada bat izaten duenean, alde batera edo bestera, identitatea kolokan jartzen da, eta bat batean, ez dakit, desiratzen duzu, igual, ulertzen duzuna ez duzula desiratu behar, ez? Gauza horiek aldatzen dira, 10 urterekin pentsatzen duzu ez dituzula mutila desiratu behar, ez dakit ze adinekin pentsatzen duzu ez duzula beste ez dakit ze adinetako pertsona bat desiratu behar, ez duzula desiratu behar negatiboan, beti desiratu behar duzula positiboan, gauza honak desiratu behar dituzula eta ez gauza txarrak, batzutan ere gauza txarrak desiratzen ditugu, ez? Zentzu horretan, nire ustez, desira potentzia bada, botere bada eta potentzia, iaia esango nuke potentzia politiko badela, ez? Kolektiboki pentsatzen baldin badugu desiraz, desirak eraman gaitzake oso urrun, nik uste dut. Azken finean, eraldaketak sortzeko desirak abiatzen gaitu, ez? Nahi dugunean mundu aldatu, nahi dugunean hetero araua kuestioan jarri, nahi dugunean hori ere desira bada, desira politiko bada, ez? Baina nik uste dut desirak ba hori oso karga ambivalentea daukala, desira ez dela bakarrik bizitzeko potentzia, hiltzeko potentzia ere badela, batzutan desiratzen duguna gustatzen zaigu, beste batzutan desiratzen duguna ez zaigu gustatzen, eta kolektiboki edo gizarte bezala pentsatu behar dugula desirak duen balioaz, desirari egiten zaion, nolabaiteko potentzia horri egiten zaion zirkuiteriaren inguruan, ez? Desira pentsatuko bagenu potentzia elektriko bezala, nire ustez oso interesgarria pentsatzea nola eraikitzen ditugun zirkuito horiek, nun dauden botoiak, nun dauden kortozirkuitoak, nork diseinatzen dituen eta ze eskurekin egiten diren zirkuito horiek, eta denok esku hartze berdina daukagun, bueno, uste dut desira pentsatu behar dela hori, gaitasun politiko bat bezala ere bai, kapitalismoak ere ondo xurgatu duen gaitasun politiko bat bezala, beraz ambivalentzia hortan, ez? Ez da desira beti askatzailea eta desira homosexuala oso askatzailea den bezala kasu batzuetan ikusi dugu ere bai nola kapitalismoak badakien xurgatzen eta bilakatzen hori kontsumo produkto bat, nolabait identitate itxietan guri produktu zehatzak saltzeko kasillero bat bilakatu daitekela. Bueno, desira nire ustez zerbait esan beharko banu, esango nuke desira ambivalentea eta oso desordenatua dela, oso kaotikoa eta ezin dela askotan irakurri norabide bakarrean, ez? Uste dut, askotan homofobia hitz egiten dugunean edo jasaten ditugune indarkeria zigorretaz hitz egiten dugunean zaila egiten zaigula abanikoa ondo zabaltzea, ez? Gainera, gure kontestuan abanikoa ondo zabaltzea oso kamp eta oso marikita gelditzen da. Esango nuke adibidez, nik nire bizitza pertsonalean
jaso ditudan zigor garbienak kontu honengaitik oso harremanduta daudela genero identitatekin ere bai. Maritxu izateak suposatzen du gizon okerra, gizon fallo duna, espektatiba betetzen ez dituen gizona izatea aspektu batzutan, horrek ez du esan nahi Maritxu izateak maskulinitatetik aldetzen zaituenik erabat, ojala, baina ez. Eta zentzu horretan, bai oroitzen ditut asko gizontasunean ezkabitzea gaitik jasandako komilarteko zigor horiek, ez? Bazterkeria hori futbolean oso eskasa izateagatik, edo gauza batzuekin interesek ez izateagatik, neskekin seguru sentitzagatik mutilekin sentitu baino, arriskuak ez bizitzeagatik edo bizi nahi ez izateagatik. Horiek guztia desente gogoratzen ditut eta gogoratzen ditut ere oso eran bibalentean gogoratzen dute hori bakarri, baizik eta nik neuk defentsa estrategia bezala nola askotan beste batzuekiko jarrera hauek hartzen dituen nire burua zuritzeko eta libratzeko. Zentzu horretan ezin dugu pentsatu ere beti zapalkuntzak norabide bakarrekoak direnik, askotan egoten da zure alboan beste pertsona bat zeinengan deskargatu dezakezun zure sospetxa hori, ez? Eta orduan askotan oso ohikoa izaten da homofobia jasaten duen pertsonak homofobia hori transmititzea beste pertsona bati bere burua zuritzeko komilartean, ez? Horren inguruko gaztetako oroitzapen oso gogorrak ditut eta oraindik ez dut uste erabat bat egin dudanik nire buruarekin zentzu horretan, oso ez dakit errudun edo arduratsu sentitzen naiz momentu batzuetan presio horrek eraman da edo dena delako agetik ez nuelako erabat ondoku deatu historia hori, ez? Eta hori oroitzen dut seksualitatearekin lotuta oroitzen dituan erasoak nahiko indirektoak dira, oso erasutilean guk jaio garen eta ez zigaren bereziki guk 14-15 urte genituenean, institutoan hasi ginenean eta bar, jada ez zegoen oso ondo ikusia homofobia esplizitoa. Ez zegoen oso ondo ikusia eta bai, esaten zizuten marikita, esaten zizuten marikon eta horrelako gauzak, baina aldi berean sutilagoa zen eta askotan jasaten zenituen kontu batzuk ez zeukaten zer ikusirik teorian horrekin, baino aldi berean bazegoen hor min bat, ez? Esango nuke gaur egun bizi dudan edo nola sentitzen dudan indarkeria oso sutila, oso soziala dela. Batzutan harritzen naiz hain sutila eta hain sozialak ez diren kontuekin. Konturatzen naiz kalean ohitura handia daukadala alboetara begiratzeko mutilarekin nagoenean edo beste mutil batekin kariñoso nagoenean ohitura daukadala alboetara begiratzeko eta konturatzen naiz adibidez duela gutxi Donostiko parke batean 17-18 urteukiko zituzten bi mutil musukatzen ikusi dituela eta negarra aterazitzai dela, ez dela nik ez dudala hori bizi izan, askatasun hori, eta ez dudala hori ikusi izan. Ez dut ikusi ez da ere bere biziko errepresio eta beste leku batzutan bizi diren eta beste jende batek bizi izan dituen kontu batzuk, baina aldi berean badakit normaltasun horretatik oso kanpo egon garela, eta gaur egunean bizi ditudan indarkeriak gehiago harremantzen ditut horrekin, ez? Une oro egoera zehatzetan norbaitek, egoera batek, errealitateak gogorarazten dizu ez zaudela normaltasunean, ez? Eta zentzu horretan indarkeria bezala bizi dut hori eta indarkeria bezala bizi dut baita ere asko ume txikiekin lan egiten dudanean edo gertuan ditudanean asko biolentatzen nau ikustea nola beraiek, nolabait balore sistema antzerakotan hezitzen ari diren, nolabait beldur berdinak izango dituztela hemendik urte batzutara eta bar, ez? Faena guztiaren barruan esango nuke privilegio bat ez dakit, baina askotan ez nuke jakingo nondik irakurri historia oso ondo, baina
Adibidez, genero gaietan kritikoa izateko bete beharra eman dit, ez? Eta zentzu horretan, sortu ditut aliantza batzuk jende batekin ikaragarri indartsuak, ez? Identifikazio saiatu naiz, ez dakit lortu dudan, saiatu naiz beti larregi ez identifikatzen gay maskulinoaren estereotipo horrekin. Lagun batek esaten dian bezala, tu no puedes ser gay, porque no tienes un duro, orduan, mejor quédate en mariquita. Eta beti saiatu naiz kritikoa izaten eraikuntza oso autosuficiente, maskulino eta oso GAI horrekin, ez? Horrek eraman nau loturak egitera, ba, lehen aipatzen duen bezala, emakume pilo batekin, bereziki emakume feministekin loturak egitera eraman nau, eta zentzu horretan oso mundu, ba, oso mundu polita ireki zait parean, eta konpartitu ahal izan ditut borroka batzuk, eta eztabaidak esaten dudanean, ez naiz hitz egiten ari eztabaida intelektual, ez baizik eta eraikuntza horretan lagundu didaten eztabaida batzuk, konpartitu ahal izan ditut, nire ustez, ez daukatenak preziorik. Ez dakit, aizpatasun hori bizi izatea momentu batzuetan, bere muga guztiekin noski da gizon bezala sozializatu ezateagatik eta mila kontu gaitik, baina momentu batzuetan aizpatasun hori bizi izatea emakume pilo batekin, marikita pilo batekin, trans pertsona pilo batekin, ez? Niretzako, ez dakit, hor topatu dudan duintasuna, erresistentzia topatu dituan historia zail guzti horiek eta nola jendeak aurre egiten dion bere pelikulari eta nola saiatzen garen kolektiboki aurre egiten pelikula guzti horiei. Bueno, niretzako ikaragarria da. Uste dut azkenean egiten diguten guztia egiten dugula, ez dakit nola esango nuke, baina identitate bera gainera erori zaigun edo eraiki dugun identitate guzti hori badela guretzako ere bai erresistentzia leku bat, ez? Eta erresistentzia hori ez da bakarrik politikoa da soziala, erresistentzia emozionala da ere bai, eta topatzen dugu hori, nire ustez. Eman dit aukera agian oso arraroa da, eta hau un poco pintzekin eutxiko dut, baina uste dut eman dial aukera bizitza bera, ez horren bestea nahitasunetik, baizik eta aizpatasunetik. Eta zentzu horretan, beste harremantzeko modu batzuk eta beste historia batzuk bizitzeko aukera eman dit, ez dakit. Bueno, heteroarautik kanpo bizitzeak eukiko luke bere prezioa, heteroarautik kanpo bizitzea posible balitz, ez? Uste dut prezio txikiak ordaindu behar ditugula traizio txikien gatik, ez? Eta batzutan prezio handiak ordaindu behar ditugula traizio txikien gatik ere bai. Esango nuke ez dela helburu bat niretzako heteroarautik kanpo bizitzea. Agian da, ez dakit edo nagusitzen ari naiz edo zerbait, baina helburuak ipintzea gerta ezin diren gauzetan ez dudalako nahi momentu honetan, ez? Nahi dut une oro izan edo aldudan guztietan izan kontziente heteroarautik zenbat daukadan. Uste dut piloa daukadala. Eta zentzu horretan oraindik ariketa potoloa sendoa dela, nire egoteko modua berpentsatzea, nire maitatzeko modua berpentsatzea, den gauza guzti hauek ez dira ariketa erresa, baina bueno, kontziente izan nahi dut egin nahi dudala eta hor dagoela, ez? Kontziente naiz ere bai, edozein momentutan arauak hausten dituzunean, zigorrak hor daudela, uste dut lehen esaten nuen bezala zigor batzuk esplizitoagoa dira, beste batzuk implizitoagoa dira, berriz ere uste dut momentu bitalagatik agian orain pisu gehien daukan zigorra nire bizitzan da normaltasunarekin harreman ambivalente hori izatea. Bueno, nik ez dut nahi normaltasuna, baina agian bai nahi dut. Joder, gustatuko litzaidake, edo litzaidake gustatuko, baina gero igartzen dutzelako ondo dagoen. Familia bezala onartzen zaituztenean, ez dakit zer bezala. Nahi dut esan, ambivalentzia hori borrokatzea ba, niretzako zaila dela, ez? Baina, bueno, uste dut,
zerikusia daukala oso intersekzionala dela, oso transversala dela beste gauza batzuekin, adinarekin, bizimoduarekin, lanarekin, historia pilo batekin borrokatu behar duzula normaltasunari ostikada eman eta aldi berean oineko mina izatearekin, ez? Ostikada bat eman dio normaltasunari, pero me duele el pie un montonako. Bai, uste dut hori dela nire ustez zigor potoloena, ez? Nire esperientziatik ari naiz, uste dut beste jende batek oso zigor gogorrak bizi behar dituela, ez? Eta jende guztiak ez daukala ingurune bat, maila horretan irekia dena. Jende guztia ez da hasi lau kolektibo feminista zituen herri batean, edo jende guztiak ez du izan etxean famili bat oso ulerkorra eta ez dakit. Ez da igual erraza jende guztiaren zako, baina bai niretzako zigorrik potoloena oraintxe bertan da gehien bat sentsazio sutil hori arautik kanpo egotearena eta orduan vigilatu behar izatearena, kontu guzti horiek, norbere desioarekin ere bai borrokatzearena, ez dakit. Denok ez dugu ordaintzen prezio berdina, ez oso garbi daukat. Zentzu horretan, norberak identifikatzea bere privilegioak ere importantea da. Agian ez direnak privilegioak, agian sorteak direnak, ez? Ba, adibidez hori, nire herrian lau talde feminista zeudela, eta orduan gaztetxean beti feminista inguratuta geundela. Horrek ematen dizu aukera eztabaida batzuek bizitzeko, historia batzuk errez onartzeko, apoioa daukazu, eta bar. Gero baude beste gauza batzuk, bai direnak privilegioak argi eta garbi, txuria izatea hemen gaur egun oso privilegio altua da, eta txuria esaten duenaren ez dute esaten azalaren kolorea bakarrik, esaten dute nolabait gaitasune ekonomiko batzuen baitan mugitzea, legaltasune batzuen baitan mugitzea, zakit, gizona izatea erabateko privilegioa da, naiz eta gizon marika izan momentu batzutan horrela da, gizon bezala tratatu da zara, privilegio guztiekin ez, baina gehienekin, eta zentzu horretan oso argia da GAI deitzen dugun historia hori, ez? Gay mainstream mangoko zuzendari, zinema zuzendari famatu guzti hauek ez daude hor marikak direlako, hor daude gizonak direlako, eta zentzu horretan oraindik ere hori pisu oso potentea da, ez? Klase soziala oso pisu potentea da, ez horren beste pentsatzen den bezala klase baxuko gurasoak oso intoleranteak direlako eta klase altuko gurasoak oso toleranteak, ez? Adibidez, La vida de Adele pelikula honetan, ez? Agertzen da oso estereotipatua bere Adeleen gurasoek ez dute onartzen edo ez dute nahi onartu bere historia, klase bajukoa dira, aldiz bestearen gurasoak dira, ongi etorri familiara eta bar, nik ez du sinisten estereotipo horretan, nire gurasoak klase langilekoak izan dira beti, eta oso irekiak zentzu horretan, eta oso potenteak politikoki, ez? Baina bai egia da, norberak dirurik ez izateak, norberak bizitzea gora zehatz batzutan, kokatzen zaituela, uldade batzutan, eragiten dutenak zure seksualitatearekin, eragiten dutenak zure genero identitatearekin, ez da berdina identitate generiko ez onartu bat izatea lan egitea zuretzako ezinbesteko baldin bada edo asentatua baldin bat zaude. Pentsatu ditzakegu zera pilo bat, ez, faktore pilo bat, eta beraien artean harremanduta daudenak, ez, esango nuke generoa oso faktore garbia dela, prozedentzia oso faktore garbia dela, arraza, klase soziala, gauza pilo bat, eta gero beraien arteko harremanak pentsatu behar ditugula ere bai, ez? Genero zehatz bat, klase sozial baten baitan eta aukera sexual baten baitan zer suposatzen duen, oso gauza ezberdina dira, eta hori itzultzen da hein handi baten zigor horietan, eta itzultzen da hein handi baten bizipen ezberdinetan. Baina hala ere, uste dut oso garrantzitsua dela, pentsatzen dugunean klase sozialean, pentsatzen dugunean arrazan, pentsatzen dugunean seksualitatean, aukera seksualean, identitate generikoan,
ez dugu pentsatu behar bakarrik azpian dauden edo gauden subjeto hoietan, ez? Bestela ematen du ari garela diskriminazioaren teoria oso zehatza egin nahian. Ez, erabili dezagun ere bai privilegioaren teoria egiteko, ikus dezagun ez bakarrik nori dijoaki on txartoago bere klase, arraza, genero, aukeraren arabera, baizik eta nori dijoaki on ondo eta nork ez daukan arazorik behintzat ikuspegi horretatik, ez? Adinarekin, mila konturekin, gaitasunekin, edo gaitasun bezala ulertzen den kapazitismoaren kontuarekin, ez? Anistasun funtzionala daukaten pertsonek nola bizi dituzten zigorrestrak edo nola behintzat bestera batetara bizi duten, eta bar, ez digu balio behar bakarrik pentsatzeko munduko sujeto zapalduena, emakume lesbiana, anistasun funtzionala daukana eta Hego Afrikatik etorritakoa dela, baizik eta balio behar digu pentsatzeko zer den gizon heteroseksual txuria kapazitatua izatea eta nola horrekin jorratu teoria bat askatzailea dena eta ez diskriminometro hutsa bilakatu daitekena, ez? Eta aliantzak sortzeko tresna bezala pentsatzea, ez? Duela gutxi kontatzen ziguten proiektu bat anistasun funtzionala eta sexualitatearen inguruan eta oso aliantza interesgarriak sortatzen dira. Norbera hemendik bera mugitu ezin da dagoenean aurkidun norbera batean hausten zaizkio edo hausten dizkiotelako genero identitatearen inguruko gauza pilo bat, ez zara ia gizon bat, ezin duzulako gizonek teorian jotzen duten bezala larrua jo, edo ezin duzulako lanik egin, ezin duzulako ez dakiz zer, ez zara ia homoseksual bat, ez zaizulako onartzen seksualitaterik berik ere daukazunik. Zentzu horretan, behiratzea zentzu diren elkarguneak eta nondik abiatu dezakegun elkarlan bat ez dadila izan bakarrik zapalduta daudenen arteko batuketa bat, ze azkenean bakoitza oso ezberdinean bizi dugu historia hau, baina bai elkartze estrategikoak egiteko nire ustez oso importantea da.